Rajoyren hogeita hamarreko dekretuak zer suposatzen du? Zerbitzu publikoen langileen kondizioa murriztea eta horretatik ere zerbitzu publikoak murriztea. Lehendabizikoa da ordain sariak izozten direla. Eta goratu behar dugu, hirugarren murrizketa dela. Eta horrek suposatzen du, 10%tik gora eta 13 arterako soldata galera. Beste aldetik ere suposatzen du, lanpostuen suntsiketa. Alde batetik ez dira ope berriak egingo, eta beste alde batetik ez dira kontratu temporalak egingo. Eta beste alde batetik planteatzen da estatuko administrazioan jardunaldia luzatzea, 37 ordu terdira. Ez administrazio CPV-ko eta Nafarroko administrazioan, ez ere lokal eta foralean, bai administrazio estatalean. Horrek suposatzen du, lanpostua suntzitzen denean, langile horiek gehiago lan egin behar duela. Erabaki hauek guztiz kontrako norantzan hasten dira, langileentzako kondizio txartzer suposatzen duen, eta gizartearen zerbitzu publikoen galera. Beste alde batetik izan behar dugu ez dela negoziaketarik, baizik inposatu egiten dela, Madrileko mailan ez zan hitz egin jardunaldiaren ampliazioari buruz, eta egiten duena da inposatu eta ez negoziatu. Eta, dei esaten dugu garbi eta garbi, ez dugula onartuko Madrilen hartzen diren erabakiak hemen ere gure administrazio bai ZPV-ko eta Nafarrokoak bereak egitea. Esaten dugu, konprometituak dauden akordioa sinatzeko, betetzeko, eta ez egitea segidismoa Madrilen hartzen diren erabakietaz.